Konta iguzu, Kristina, zure historia, lauskitu egiguzu pixkat memoria. Bertsoa zer genuen, nor zen kantoria, noiz agertu zen lehen Andrasko txoria. Eta zergaitik zaren zu bertsolaria. Bertso eskola izan zen gure kainabera, bertatik igerian ibai zabalera. Auzotik irirata, barnetik kalera, pauso txikian baina guztiok batera. Ezer ez baita lortzen goizetik gauera. Urteak pasa ahala, ondu da balantza, zilara iratxe oiane, miren ta honintza. Maialenek argitu dit buruko baltza, gazte eta koloretsu dakuzgu baratza. Lanaren fruitua da, ez da esperantza. Eta hor gelditzen hasi zini ja niretzat izan juna, hau enge dau. Alanda be, gogoratzen hon behin, Amaia Agirre etorri jatela, hemen Izorretan eskolan nenbilenien, bierrien, elkarrizketa bat egitera eta nire eritxiek eta bajak itxera eta hori. Eta kezkasunan zer enbikoet esan emakumiek aurrera botateko hori da. Eta gogoratzen hon esan ontzela, bat, ez ton nahikue bertsotan jakitie, bertsotan ondo eitie, bierrezko edon, baina ez ton nahikue hori. Pasau bigozan antolakuntzara. Antolatzaile danak edo gehienak gizonezko etosan, jaizetan. Antolatzaile gizonezko edan bilartien, Andrientza plaza zabaltzen joango zan, baina tantaka. Ze horremiste konfiantza ondino eskendunan emoten, gazti ezin nien. Nintzunan sarretaiko ba, baina nintzunan bertsolari ona. Ulertzen? Da, klaro, neuri betxatesan guztetan bertso txarrak entzutie. Neupe kalidadie bilatzen junat, eta oin gehi jaule baino. Baina, da normala, nikon hartzen junat hori. Baina, klaro, zeo zer izen gure bon plazak antolatu biozan, bestela etxeko naukerari garatzeko. Eta, orduen, esan otxinan, hausnarketa bierrezkoe da, zer da falta jakune, zer da esteko gune, eta strukturak montau. Antolatzaile bihurtu bi hau, joen bigara plazak sortzen, eta baite saioen modeluek edan alakoek, osea, guk ikusi bihuz, ikusi bizun hau, zeintzu zer falta jakun horretan, eta gero, aurrera bota, antolakuntza. Eta gero, iraun hor saiatu, beste batzuk indabiena, gure bidie. Orduen falta gendunan, Andraskoeri bidie zabaltzeko bizan estrukturi. Eta nik hori argi neukenan, ze gogoratzen duenan moduen, uste junat nire moduen bakar batzuk egongo ginela hor, baina nire plazie zunan, plaza bitzuna zen isurtzan, eta bat zunan guztiz Andraskoentzako lekue, eta besti izeten zunan handik 15 egunera edo
han bertan San Bartolome, edo beste ermita bat jaukinan, eta ara, gero hasi nitzunan mireneri hemengo leku ebarik miren da Javier bialtzen ara, edo miren da beste bertsolarioa bialtzen ara, bat esperientzia dune. Da, niretzako esperientzia dune izete intzenan, Santagedan. Ifijue, eta gero beste batzuk barrizek ekarten juen. Hori zunan nire buruen neuken eskemie. Zelan zonan, Mañariko auzo baten be? Bai, Santikurutzen. Hor, bai. Arabe juin dau. Bai, ni pare baliderre, Bai. Zonan, eta Bai. Bernan be? Bai, seguramente Bername antolatzen genduna zen guk, bai, justu eta bisok. Igual bat ematezatu eskuena neurek hau ekarri, baina bestiek libri izuna zen nortzuk. Orduen bai, horro nintzataik, bai, saio batzutan, bai, bat denporan igual ibiliko gintzuna zen horro organizitan, da geu gai jartzaile, geu gai jartzaile be, edo justo edo ni, bai, gure... Zia itxetu honoin da, inoz ibili zeraz gai jartzen, euk zer da naixa? Kantue gai jartzen? Ni kantue naixa, bai, ardura ondizizekon gai jartzaileek ondo esautu bizozan bertzolarisek, eta gero nornogaz eta bakin ez don bardin dozeinen azkantetie, ze aldea ondizizan. Eutekonan filin bategaz edo bestigaz gaizik tratetako orduen edo hori ondo Josibion da gero saio bat bere osotasunien ordubeteko saio bat gure badon, lau bertzolari ordubeteko saio bat ondo urten deizen gure badon hor kombinazioek ondon biozan zer bertzo saioe bere estrukturi esekon etxaun bertzo saiorik goizen mobietan dana, kalidadien goizen mobietan dana asiteak hau arte, etxaun, orduan ortopobion horreka bat gaizen inguruen bebai. Gero segun zelako jaialdize dan, ez don bardin gaizek eta ipinteko. Herriko jaizetan baon, sartu einke Valentzian gertatu dan dana hori edo zera, baina denbora guztien deziaz, bertso saio zerio bat egiten ibili. Gentientzat gelditzen duen hotza edo ez duen impliketan. Jaizetan danien sartu bion bebai humorie, sartu bion bebai beste zeo zer, ez dakin. Eta hori bertsolari honak eurepe harrapetan jaben, hi espabil, gai jartzaile espado jabin ondo be, baina beti ez, eta hori komplementu izen bizon bertsolari zintzen. Eta gero gai jartzaileek etxon juen bier, bertsolari harrapetara, etxakinate, zera gauza gatxak ipini, etxakinaz ze bierrein jaizen. Ez, ni guztionat, bertsolari sortzaile donda, bertsolari aukeri zabal ipini itxibizakon barruendeko zan gauzak esateko. Atarako joan berak, bere momentuen, zeridadi baite zera. Bai, ni lan horri oso importantzia handizen mototxenat. Eta horretan ereduek bai jauzen, oso gai jartzaile hona etxekuleuz. Eta apurtxo eratzera inde, baina eskualdera, Durangaldera etorritxe. Lehen komenta bomba zelan neskak eta ez da, hor bertso eskolame emakumezko batzuk egon ziela, eta hori, eta gerora be, hasi zira beste bat martxan, da, nire bueltan be baita, ni baino gaztetxua dute ibilizien. Bertan Durangaldien eukizen duen kuadrilla politxe, Ainhoa Munitxa, Izaskun Iakuriaga, Larraitz eta Eunate Sarrabeitia, Agurtzan Elorriaga, Alaitzareitio. Bai. Kuadrilla desentia hundixe, bai. Politxe gure esasokue, ni baino zartxua, gaztetxua be, baina buelta horretakuek. Bai, bai. Horrek lopatei gazibilizuna zen, talde politxe, Munitxa punta-puntako eganera, baina, bueno, nahiko harin itxi jabienan, horrek eskolartekuetan da ibilizuna zen. Bai, Munitxak plaza bat edo beste bai, baina bai. bestiek, alaitzek,
Baina bestiek ez dut uste plazan... Ez, ibilizuna zen, bertso eskolan ibilizuna zen, baina, bueno, beste mundu batzuetara dedikauzuna zen. Euskal munduen atan bezorionez, ze bertsolaritzak zeo zerrona baixekon, don Euskaldunek entrenetan da bezala. Euskerarako sortzen da bela bai bertsolariz eta bai entzulie. Eta bertso eskoletan ibili dienak gero eragile bihurtzen dozan Euskal munduen askotan. Ez bertzotan bihar bada, baina Euskal munduen kontziente egin txuzan bertsolaritzak hori don, bertso eskola bat dakarren ederra ez. Eta honek bai zaskun bera, momentu honetan Gerediagan jabine komunikabide mundu horretan eta irratizen lanien eta zangurenat. Ainhoa Munitxa bera ikastolako irakasle bai. Eta, esango Euskal munduen ikusten dozan danak, ez? Peni ez horre gonzunan, ederra gonzunan, baina etxunan aurrera urten. Bihar bada, eskendunan jakein mimetan arlo hori pastanan, ja ni beste gauza batzutara dediketan azitea honitzunan, beste bertso eskola mota bat eukin nahi zunan, ez? Izo horretakue, sasoi horretan, honek lopategi gaz mobitzen zuna zen geixau, ez nahi zunan horrekin besteko kontakturik eukin. Eta bidien, bertsotarako bidien gelditu zuna zen, bai. Baina, ordutiko naia, bilakaerien nabarmena izen don, emakumiena esan dikunak. Bai. Ja, ikesan duena, ez? Baina, asko jabizen hor plazetan... Hor txekun egun miren ondino inguruen. Hori da, eta gero iruri gaztetxo. Iruri, oso ondo. Oso, ez, eta bai jauze beste batzupe, maila bizin, bai jaune... Esan done, mugerzatarrak eurek bertzolarizek, eta bauin lobi, araitze doz landon. Ermun bai, eta bai jauzen. Zelan baroetan duen, orokorrien ez bakarrik duan galdeko, Bai. Zelan baroetan duen. Orokorrien? Ederra izan duen, niretzako izan duen bilakaera, ederra, gizarte baten bizi gozan. Baina, historize pixka bat ezagutute, jakin hau, emakumiek, eukinda bezala, urgaineratziek eta barriro uraspiratziek, baina ez bere borondatez. Beti, gizartien dauen indar eskutu, ze eskutu eto zan azken baten, euk espadon ikesten eskutukoek ikusten, eskutuko inderra dozan emakumie sokoratu da bena betik. Eta emakumien historizek argi izten zion, agerraldizek eukida bezala, argialdizek eukida bezala, eta ilunaldizek. Eta beti eragilie eskutuko inderroi eto zan. Eston, sistema berari interestan etxako nien emakumiek argiten berbain dizen eta agartu daiten, eskuta hau egiten zion. Eta hor, elixie, ez txunat esaten, elixako batzuk ez diena gure lagunek, baina hor, elixie bera instituzio moduen, izendon beti emakumie sokoratu da bena, etxien sartu da bena, etxeko responsable egin jabena, da kanpotik, gizartetik atara da bena. Sistemi hor jan, barriro, urganien gauzen, etxunat izango urganeko bitzetan gauzenik, ze ahultasunek etorro leitek esan eta desagertu gurie, baina momentu honetan injartzu jaun. Injartzu, ederra, itzelesko aberastasunegaz kantetan, pasodan asteburuen egon nintzunan oi hartzunen, Gipuzkoako txapelketako finalerdi baten, eta 3 emakume eta 3 gizonezko egon zuna zen kantetan. Eta neska, nik nintzune bazan bertso ederrak, bai gizonezkoen aldetik, eta bai emakumezkoen aldetik. Ze hori bezan bion, emakumezkoek
ekarri daben kontzientzia barri bat, eta don feminismoen inguruen, sortu daben beste pentsetako beste molde batzuk eta beste kontrastatu dabezan beste egoera batera ekarteko kontrastatu dabezan esateko moduek eta gaixek eta sensibilidadiek gizoneskue beha beraztu indabila, hori esan leiken argite garbi. Elkarren mesederako etorri dela emakumien. Nik hori ikusten txunat maiganien. Eta lehengo asteburuko saioen entzuzien gauzak, duzan oso bertso saio ederra, iruditu edatanan, bere goite bek da bere esangunat borondate onak eta guzti, batzutan itxon urtetan, hori dano jakin jauz, sortzen gabisen enien, ez don, etxaun nire esku bakarrik, bai jaun bebai, ire ondokuek zerkantetan dabe zerremoteunan da zerkentzeunan, alboku ez egun zelan da bilen iri aukerak bekentzeunez gaizen inguruen jarraitzeko eta hori, bidienien bisek ekipo baten bisaben eta ekipo hori gai baten bueltan, igual ez zune gogu eukinarren leku batetik garatzeko gaize bestik ez zune izten, orduen, bueno, egon zuna zen konstiente non, horako gauzana, baina hango niretzat euneko 80 etxakinat zemat etxunan numeruekin balorau, bertzo onak eta oso onak egon zuna zen. Eta emakumezkoen mezuek eta ironizak eta ekarri daben humore puntu eta hori dana, zoragarri zedon. Claro, hori belanduen bion, humore emakumezkoe kantuan etorri zanien, ez unan etorri humoriegaz, etorri zunan reivindikazioegaz. Baina reivindikaziotik urte batzutara, hasi zuen esaten, eta humorie be, landuen biau. Eta orduen, eskara izango abetik, reivindiketan molesta batzuk. Eta ikusi nahi zunan hori, ironizia fine, polite, humorie. Kristina, lehene eupe komentauon, baina hemen eukijona nik galderia apuntaute eta barriro eingo jonat. Oindala urte batzuk ibili intzani Durangaldeko auzo batzutan bertso saioek errekupereu neixen, Izurtzako Santageda, lehen komentauon, Zornotzako Berna, Mainariko beste auzo baten bebai, nazi izena zakordetan, Santikurutz izen, bai. Ermita bat. Hori da. Eta, normalien eskualdeko edo inguruko bertsola isi deitzen eutzenan, eta askotan neskei, ez da, saiotarako. Gaur egunetik, ze balorazio itzen don? Bueno, nire sasoi horretan, Santagedan daibilin zinien bertso kantolatzen da, galdute jegona zen bertso plaza gehienak, asko. Bakarrik mantentzen zuna zen, herri desente hau ditxu ezina, bauren jaizetan, hori. Baina auzoetako plazak eta galdute jeguna zen. Eta orduen, gure helburuetako bat izen zunan, auzoetako plaza horrek bertsolaritzari barriro berreskuratzie. Hasik eran geu, bertso eskoletako jentiegaz hasi gintzuna zen, nire helburuetaiko bat zunan bebai, Andraskue plazaratzie horretan, eta hartu genduna zen Santageda eta San Bartolome Isurtzan, horre bizek antolatzen genduna zen, baina zen herrikue bebai inoz, baina hori beste batzuk antolatzen jabina, baina herrikue bebai inoz, Andramari Agostuko uste junat, eta gero, Santikurutzekoe egiten gendunan gure esko. Bernan urtero bebai, San Antonion berreskuratu gendunan, Lemonan berreskuratu gendunan. Durangaldien, inoz antolatu junau, txapelketa bat bebai, eta hor gazte jenti ez hartu gendunan. Etxakinat Bizkaiko egaz batera etzan izete, baina Durangaldeko txapelketa bat egiten gendunan. Eta Durangaldeko bertso eskoletako jentie barriro berreskuratu, eskola moduen erabili gendunan, ze
epaile bertokuek iseten zuna zen, eta gai jartzaile be bertokuek egiten gendunan. Gai jartzaile eskola bape sortu gendunan, horti sortu ikuen Maite Berriozabal. Olako eskolarteko Durangaldeko batetik. Gogoratzen non lehenengoz maila bizenea bela ganera. Da, ni Ibai Barriagagaz epaile, eta idazkari justok egituna. Da, holan, esango eskola baten moduen. Ibili gintzuna zen, berreskuratzen, izo horretako plazie berabe berreskuratu genduna, ze antxine lopategik eta honek egiten txabina, baina gero horregonzunan utzuna bat, eta batez be, gure helburuetako basunan, plazak errekuperaute gero, bertsolaritza bera gazteagotzie. Ze publiko esunan oso zarra, edo heldue, gulako 3-4 kendute, oso sortzaile sali eginela, bertsozale eginela, baina publikoe berez nahiko zarra zunan. Eta orduan hori be, helburuetako basunan gaztetzie. Beraz, jente gaztiek, publiko gaztiek hartzen junan. Eta horra ziginunan pixkat, beste bide barri bat, ez? Eta, hori, esangunat, etxainat, nik ustizunat, gero, nire harremanak jente horregaz edo, gazte jente horregaz edo, oso irekitxek izen dozan, oso harreman ona eukintxura beti, saiatu non eskualde mailan saioetan sartzen jentie, bai abainoko eskolakuek, bai berrizko eskolakuek, mirenen eskolakuek, hor, geu ibiligarien lekuen aukera barrixek, eta jente barrixe, eta publiko barrixe sortzen ibiliko zen. Eta nik pentsatzen zonat fundamentala dela, ze gaur egun ikusten dien bertso saio gehienetan gazte jentie edon entzulie. Zarrak eskozan galdu, baina gazte jentie gehituon. Eta etxaun ezer esateri, semifinal baten 1000 pertsona aurrien baixan, egon nahi seguru, 600 gora jente gaztie dela, oso gaztie. Eta hori zunan bilatzen genduen etaiko errigintzako parte bat. Gaztiek aitzetute, gaur egun euk zeharreman deuken eskualdeko bertzolari gazti hauekin, eskualdeko isorretakue? Isorretakuen, beti esko zan joeten, barriro hasi gozan, animo gozan, gizona eta bizok, hilien behingo itzordu bat jaukene, edo jaukagun. Hilien behin alkartu, afaritxo baten bueltan, bertso batzukein, edo bestela alkarregaz berruetan egoti. Horion izorretako plana. 6-7 persona alkartzeko posibilidadie. Beti esko zan danok alkartzen, esan duan moduen, baina hor. Behintzet, Bizkaiko taldekako txapelgetien beti izorreta partaide goten duen. Handik edo hemendik ensaio gehiago edo gitxia hoen jedor, talde txuen mantenio alizeteko. Eta gero eskualde mailan, mirenegaz hartu mona ondizizekunat, irurigaz, nosi peinien ikusten junat, eta harreman berezi batxekoen alberagaz be, hor jaun mailabiko araitz, ezagunat, oin umemoko batzuk izen zienagu ibili ginenien hor, edo niko goratzen hon araitz umemoko bat maialen Lujanbiok txapela irabazia benien, eta oin ikustie bera holtza gainien, da iruri bera holtza gainien bertzu botaten da, niretzako importanti don. Baina zen gehiago be, txaberregaz eta honekaz bizkarra eta baizekunaz harremanak, eta nik oneri egiz esan, ointzura hartino, hogeita bosturtetik berako txapelketa finala zaran jokatzen zunan. Eta basarara joeten itzunan gaztiekin, autobusien montau, eta neu bakarrik atzue, mue gaztiekin, horrek joeten zunan zen, hasi durengon da zararaino bertso kantuen, bapateko bertso barik, bertso zarra kantetan, bakin hori ze gozada da, ze aberaztazu da. Eta eurepe konfiantza guztiz zeuka, nigaz, euren sasoiko banitzen moduen edo tratu ez dakin,
oso aberatza don hori. Etorkizune orduen Kristina zelan ikusten, hemen eskualdian? Eskualdien ondo. A ber, ontxe 3-4 aste ikusi zunat irurikantetan, oso ondo ikusten zunat, heldutasunien ganera, Txaberrekaz da, Bizkarrekaz da honek, Durangoko jaialdiz izanien egon zunan Bizkarra bera, oso ona don, emo mitxen azpare bat konseju hurrengo ikusten duan nien, ze hain sakon kantetan baixo neuk etxotxena taituko, zer kante gure da ben, da orduen esan mitxena pixkat bajatzeko eskilara pare bat edo lan. Hori paseuko esako nau laster, generazio kontu edon, ikusi nahi zunan Gipuzkoako txapelketan be, erabiltzen dabi esan erreferentzizak ingleseskuek. Ni inglesik etxakinat. Orduen, lehenengo, erreferentzizek galtzen baizunat, etxakinan nundik bertzotanen bidaben bertzolarisek. Eta bertzolarisek berak inglesesko referentzizak erabiltzen baizuzan gutxi hau. Beraz, Bizkarrari esango txenat gaizen inguruen hain sakona ez izeteko gaupa ito deigun ondino, eta besti hiri referentzizak euskeri erabiltzeko zera prestamu eparik ez don. Eta bai, oso etorkizune ona don, baina alan da beni faltan botatzen zunat urte biri pein edo urte inbingolako eskualdeko txapelketatxo bat batez be harremana gehiago lotzeko eta publiko egaz bai lotzeko eta etxakinat, holako zer falta motatzen zunat. Eurentzako beste aukera bat gehiago bai, hori buruti paso izatan mankomunidadeko euskera arduradun egaz edo berban biduala horren finanziazioen zer hileiken euskeraren erabileri potentzizitan don, bertso saio dauen lekuen euskerie berbetan don, eta esango dizunat ontxe momentu honetan jaurlaritza be holako gauzak aitetzen jabein euskerieri presupuesto gehiago eta importantzia gehiago emoteko, eta nik uste hori, momentu hori edo konexio hori aprobetxau biherra dauela, biher pixkatxo bat gehiago egin, eta eskualderako antolatzeko zer gehiago. Nahi xamin. Egun okaz ikusi zunat, atzo bertan egon itzunan partien zuten da ikusitxe, Europara eruen gure da biela euskeri, Europan presentziz emoti euskeri oso importanti dala, ni pentsetan zunat hangue ondo dauela, baina hemengue bizitu bidegulez, hemengue galtzen badon hanguek etxekon zereginik. Eta horregaz lotute, Euskalgintzan ibiltzeko hasi. Bai. Da, momentu honetan, zetan abil? Bueno, nire bizize praktikamente Euskalgintzan inguruen joen, etxunat izango generuen inguruen estoienik, ze horre ibilitzen aizaun generuen inguruen, aitzetziarren bakarrik izorretan sortu gendunan bere sasoien oin 40 urte edo lakon bat zikloturista talde bat, eta gero hor nire bultzadaz edo nire proposamenari esker antolatu zunan 22 urte inguruen ibili nintzunan antolatzaile moduen ziklismo, emakumezkoen ziklismo bultzatuz eta emakumen bira 22 urtien antolatzen ibili nintzunan, gero beharratu zunan nik itxite gero urte batzutan, baina ibili nintzunan, esango nunat generoen aldetipe ibili nintza, baina Euskalgintza izenduen nire motorra, nire bizitza, nire odola, nire motibue, eta niri emondostena. Hartu behin josten, baina emon behin josten. Eta momentu honetan gabixen, gauza importante bat egiten, ikako tratamentuaz gure hizkuntzen parte, dan ikaren erabilera, bultzatu guran gabixen. Hoxe, sustatzen gabixen, Euskal Herri mailan. Ze herri mailan edo inguruko mailan hasite egon gazan pixkat ikastaro batzuk eta antolatzen adibidez Zorrontzan bertan, 3. urte izango aurten,
joeten gariena gizona eta bizok ikako klasietara. Eta bueno, batez be emakumien tratamentu edo emakumien berbakeria izan galdute gehienetan. Eta Zornotzan konkretamente emakumien afaltasunan. Eta orduen hor, hasi gintzuna zen laguntza emoten edo hor. Eta gero gustora jarraitu nau, ez? Eta ika, uste junat, euskeriek bidabela ika, emakumiek bidabela ika, ikaren erabileran emakumie be ahaldundu ingo dala, eta ziurtasun bat txekunat, edon bioskada bat moduen, ez don? Ikaren erabile, berareskuratzen baizu nau, zelan erabilera informala dan, gazte gentie be, euskerara ekarriko dugula nortasun gehiagaz. Ez erabiltzearen bakarrik, baizik eta motivazio egaz erabiliko dabela. Eta horregaitik, eta konbentziuten azan, eta kriston ilusio egaz, batzen gozan, hilien behin ueuko markezguen Eibarren, Euskal Herri mailako jente desberdin batzuk bertan presentzizan, eta beste batzuk online, eta talde bat indizekuno ika motorra deitzen izatxun hau pixka bat, bakotxak bere herrixen bere lantxuekin jabezelako, bere klasiek emonda bezalako, edo bere topaketak jabezelako, edo bai jauzen markinan adibidez gazte batzuk webguni egiten dabizenak ikaren berbak eta formak eta batzen, eta bai jaun be bai markinen be aekak ero antolatute klasiek, eta Durengo ninja bienan be bai, eta bai jaun talde bat, Zornotzan be bai, bai jakin jau Barakaldon ez auskuen hau etxakin zer noraino badauela ikasten dabilen talde bat, Euskaldun Barrezek, Nafarroatik, iparraldien jakin gendunan pasoan urtien oinatin egin topaketa bat, lehenengo topaketa bat, izunan Euskal Herri mailako lehenengo topaketa bat, eta horra etorrizuna zen iparraldeko Hortzibarreko, Baiarako, Pagolako ikastolako guraso batzuk, eta han ikastolan bertan lantzen jabien ikako eredue. Ika eta xuka esatez jaben eurek egin dabiela. Eta, bueno, hor, leku, enteretan goi esan, azken nengoen ustizuna da azpeiti askoiti itxakinat bizitat izainetan egin da beste topaketa bat, eta enteretan goi esan nun zer egiten dabilen da ze publikazio, eta ze lan egiten dabilen leitzan hone behin jizekien. Gure juneu, Euskal Herri osora zabaldu daiten mugimendu hau. Eta bakotxak bere erara, bere herrizen, eskabizen euskera batu baten sustatzen, eskozan kapaz, horraino, hori beste norbaitik batu bikotxean egiteko, eta zeo zerren jaun, baina gu gabizen erabilera bultzatu guran, eta aukerak emon guran. Horregaitik antolatu junau, aurtengo liburu azokarako, Gerediagaren babespien, eta hilen zazpizen egingo don, arratzaldeko lauretatik, 6 lauren gitxi hauetara, ikadromo bat, Durengon. Landako eskola publikoen, eta atzo batek aldetzuztenan, eta ze ikan berba egingo zue alkarraitzeko. Alkarraitzeko erabiliko dugun ikado bakotxa berie, zenbestiena etxakiuk. Eta ez pogozak aitzen, horretarako jeku hau euskera batue. Zeo zer, alkarri esan gurutzagun importanti dana, ez pagozan aitzen ika, horretarako jeku neu euskera batue. Eta adibide hau, epiten junat, ze inoz galdetu hostien, eta oin ikasetarako bultzatu ikak
binomio genero biren tratamentu bakarrik erabiltzen dabelako, eta segaitik ez hori segaitik bultzatu. Horreztan sortuko barriro beste genero diferentientzako tratamentu, eta ni betzaten junat, ika geure euskeraren parte don. Beraz, berreskuratzie bidezku edon, eta ganera guk erabili iten junau, hori kentzen mai junau, pobretu iten junau geure hizkuntza. Eta hortik aparte, beste genero batzuk, adostu, zelan gure da bien tratau daigu zen, edo noka, edo toka, euren artien errespetu guztiz, ze nik euskera batuen betxakinat batzuk, zelan tratauko neuk esan, generue, adostu emiko izun hau, ze nienon kultura horretako, eta orduen ikasten nahi jabin, denpori egazik eziko izunat zelan tratau bat eta besti. Da bestela, beste hizkuntza bat sortuko izun hau, eskozan sortzaliek. Eta genero bakotxari, adostasunien, bere tratamentu emoteko kapazidadi eukingo izun hau. Baina horrekin be, adostu ezkero, noka edo toka, zelan gure da beneikie, eta hortik kanporako beste tratamentu bat sortu bihar badon, bizin bitartien euskera batu ezeku nau. Errespetuz, eilekin gauzi edon. Horretan nahi jamin. Eta horretan, zeilen zazpizen eixengo don hori. Eta horretzekon. Eta gero, ibiliko zan, herri mailan, izorreta mailan, izorretako bilduma, literatur bilduma bat eiten. Aspaldiko esku iskribuek, herrikantak, kontakizunek, esaerak, idatzi ipuinek edo dana dalakuek topau dugun guztize liburu baten batu junau, orion, 3 bat urtien edo, batzuk ibilio zan, ni neu eta senarra bizok oin pasoan urtien edo, hasik eratipe sartu gintzuna zen, baina ezain beste, ze ikastolako historiaren liburu idazten ibili gintzuna zen lauen artien, eta okupotego gintzuna zen, publika huendunan, 25, eta oin honegaz ibiliko zen. Beraz, sorkuntza eta bilduma lan horretan, eta ointxe azokan aurkezpena ingo izun hau, oso liburu polite geratu hon, eta esangunat bitxigerisa bat, baina nire aititxe sana, nire aititxe mardaraztik sana, topau izunat papelen artien, gerra aurretik, kronista moduen Euskadi aldizkari zen, pseudonimo bategaz baina antxe neura aititxe hausoko eta herriko barrizek emoten. Eta horrek, kriston sentimentu ederrak sortu doztu zen. Eta bitxikeriz edon, ni bibilitekoen non neure 16-17 urte eukin abesan nien zeruko argian neure artikuluek eta bieltzen, eta behitin nundik, gaur 76 urte dekoa zen nien, nun deskubritan duan nire aititxe gerra aurretik, ibilizala kronista moduen Euskadi aldizkari zen, eta horren arduradun kirikino. Kirikino idazlie horren arduradun ebala. Eta behin ze gauza ederra dan. Horretan gabizen, gero hemen liburutegizeka sekunate lotura bat, kolaborazio batzuk eta egiten junaz, eta momentu honetan horretan. Ezago geldik. Ez, ninon eredu bat, zandon jubilazio aktibuena, ez? Baina hainbeste esaten duen jubilazio aktibu ebidala, eta asko gauzen jubilazio aktibu egiten da bienak. Asko, jente asko gauzen. Bakotxa bere guztuen arabera, gitxi hau kostetan don, nien hasiko beste batzuen gauzak egiten, ez beze, neuri guztetan jatezan gauzak eta ederra don. Biziteko motibue
topetan duen horretan. Eta, Kristina, amaitzeko, Bizkaiko emakume sortzaileen hirugarren topaketan, omenaldixe jaso unan, oindala gitxi, urri partien edo. Bai, urrien emenetzi uste dut izen zala, bai, best edo deitzen jabin horrek, hirugarren saioen jaben aurten, eta, bueno, apentzo jabinan merezidune bala omenaldi bat eikie, eta, lotza puntu bat emotoztenan, baietza esati zenik talde laneko pertsona banon. Kontetan duan guztizei konturatukoaz taldien egin eiku edala. Eta orduen talde lanien egin bide bat, neu bakarri zarize jasotzi, pixka lotza puntu bat emotoztenan. Ze bertzolaritzako bidiebe, bertzo eskolan babesi egin junat. Egiz edon emakume moduen bakarra izena zela eta horre primetan dabela batzuentzat. Eta, bueno, oso emon junat. Eta ontxe, hilonen azkenien, hilonen 30-arrien, enbiostien, herrizen udalak erabagizon merezi duala herriko omenaldi bat eikie, eskerroneko ekitaldi bat egongo don. Eta, bueno, hor nahi jaun, sorpresaz beteta. Aber, zer izango dan edo zer. Omenaldixe gorduen bat abestien atzetik. Bat abestien atzetik, bai. Bueno, zelan don, uste junatek gerediako lemia urten dela, hartzie ematie da, ez da. Nik alderantzin zein junat antza. Emonen junat eta oinartzi toketan txatan. Eskerrik asko, Kristina. Ez horregaitik. Baliagarri izen bon, posten hau. Bai, bueno, ederra don hau beston, bizi guztizen ekitzen zeo zer esaten, eta norbait egi grabau gurixetie edo ire esperientziak batu gurixetie, Bueno, beston jakiten nosko eta norentzat eta hor gelditzen dozan einjakuek eta jasotakuek eta... Lukion zer kontau eta nintzako gauza barri xepe bai, asko eta bai? Posten non, bai. Ez don jakiten, ez don ze gauzak balizo leiken gerorako. Eskerrik asko euri be.